Zortzigarren diseinua da eta lasterketa honen helburua da babes soziala lortzea, babes ekonomikoa mundukidek Afrikan eta Hego Ameriketan dauken programekin eta lanekin aurrera jarraitzeko. Solidaritatea da kooperatiba guztien balio garrantzitsuena, guretako. Asmoa parte hartzea da, parte hartzea kooperatibako lankidekin beste lanetik kanpo beste espazio baten alkartzea eta gero beste kooperatiba batzukin ere egun elkargune o topagune izateko. Lana barruan gizartearekiko dugun erantzunarekin batera ikusi dugu urteetan zehar aurrera doian karrera honek geruta ikusmen gehiago duela. Eta guk izan dugun lankidetza Domusa Teknik kooperatibakin gure ekipoa sortzeko, pentsatu dugu bai dela proposamen on bat parte hartzeko zer ekintza honetan. Lehenengo ediziotik gase laguntzen eta bata bestei elkar lagundu bihar gara orduan, ez da beste gustora itzen dugu, gainera Urkulu da paraje zoragarri bat, kirola eta osasuna sustatzeko, eta gu pozik.